Munduko zur txapelketa berriro ere gure olatuetara itzultzen da. Bihartik igandera bitartean gure hondartzan QS-ko sublari obrenak lehian ikusteko aukera izango dugu eta dirudienez itsasoak asko lagunduko du. Ikuskizuna beraz bikaina izango da eta noski guk nahi genukena herritarrak ahalik eta goien ikustea eta zergaitik ez duela urte batzuk bezala aritz edo beste edozein txapela jantzitzen ikustea. Gaur eguardian aurkeztu da udaletxeko batzar aretoan eta hona hemen han entzundakoa. Bihartik aurrera berriz ere Zarautz surfaren hiriburua bihurtzen da, behin azkenaldi honetan, ja martxa hirugarren urtez, ja martxa polita hartu duen sur txapelketari ematen digu hasiera. Beraz, bihar astelena hasiko da proba, irailaren 6-aren bitarte hortan. Kirola zaratago eta sur txapelketaz aparte, ekintza paralelo izugarriak izango ditugu, kontzertu eta ekintza eta evento izugarriak izango ditugu. Hemendikan gutxira orain Mikelek berak emango digu ezagorri gehiago eta gero aritzareke bera adierazpenak egingo ditu. Ni bakarrikan nola ez eskertu garai hauetan ikusita krisi ekonomikoa latza daukagula eta bizitzen nahi gana, nola San Miguel eta kasu honetan ere Euskaltel biak batipat, baino horrekin batera beste babesle guztiei gure esker ona adierazi. Oso laguntza bikaina eman digutelako eta beraz bai Euskalteli eta baita San Migueli gure esker ona adierazi berriro ere Zarautzen mundu zabalean dauden surflarik onenak ikusteko aukera izango dugulako. Bueno, geho ja txapelketan pixka bat zentratuta, esain nahi nuke, gure betiko bildurra dela olatuan tamaina, no? Egongo dian, o ez dian egongo. Eta, bueno, gaurko notizio ona da, olatuak sobran egongo jala, aste honetan. Espektakulua areagotuko duen oleagia espero dugu. Eta gaina aste bukaeran itsaso oso handia espero da. Orduan, bueno, surfistantzat pixkat lana zailago, baino espektakulua ederrago ere. Orduan, bueno, jende guztia animatzen dugu, behintzat egun horietan aurreatzeko. Eta, bueno, besteik esateko partizipazioa aurten primerakoa da, urterik potenteena esango nukenik, 150 inguru surflari datozte mundu guztietatik, eta, bueno, figura principalenak hemen daude. CT batzuk egongo ja, adibidez Aritz, eta QS-ko zirkuitoko 20 onenak hemen daude. Horretaz aparte, Imanolek esan duen bezala ere, paraleloki surfa bukatzean, sortzirak aurrea, egongo ja deserto txikiaren aldamenean, hor Carlos Arguiñanon restaurantearen azpian, egunero aktibidadeak eta kontzertuak. Programan dago, oso zabala da, eta, bueno, ez naiz hasiko ze talde dauden, ze egunetan da ze ordutegi, baina mensajea da, sortziretatik aurrea, beti egongo diala kontzertuak, exhibizioak, beti tabernare eukiko dugu, zerbezak eta pizzak eta egongo diala. Orduan, jendia etortzeko animatzet, eta ez gehiago, gure partez. Lan asko, baino guztuakin da ea txapelketa primena ateatzen den. Urtero bezalago handiakin egia esan txapelketa hasiera emateko, eta esango dugu, ez da eskerrak eman sponsor guztiai berriro ere bai animatzeagatik, bakigu urte oso zailak diala oain krisis honekin hori dana, baina ikuste dugu hain berriro bostizarreko txapelketa aldortzea oso ondo etortzegula herriai, eta berriro ere txapela etxian lagatzeko aukera kamen polita, egon zen berriro, hori lortzea.